Eta esan bezala, Laudiotik Arrankudiaga Zoiora ingo dugu salto. Kasu honetan, Txutiak Navarretarekin mintzeko zen moduz, Txuti? Ondo, ondo. Bai, Ondo esan beharko, ez? bai, Bueno, printzipioz, albiste hon badaukazu herrian, ez? Mm, Bi urteren ostean badaukazuelako idazkari kontu hartzaile, ezta? bai. Bi Zelan doa urte, kontua? bi urte pasau, egon gara, ba, idazkari kontratzele gabe. Esan dugu ditugu puntualki betetzen funtzio horiek, baina hile pare bat, hola kasu ezberdinetan. Baina iraunkorki izan gabe, eta hori udal batentzat arazo oso handia da, eta egia esan, bi urte hauetan, zenbait aurreikusita zegoen zenbait proiektu, zenbait kontu atzeratu egin dira, beste batzuk bertan behera gelditu dira, eta, bueno, tartean, lege aldi honen erdia joan zaigu, eta erdia baino gehiago. Eta orain ari gara guzti hori errekuperatu nahian, eta hor atope gauzak egiten. Eta, bueno, hemen daukagu gai bat, noizbait galdetu dizut horren inguruan, Mhm. dela partzuergoan integrazioa gauzatzearena, zer, Bai, printzipioz, orain araztegiak jarriko dira nerbioiko goiko bai, partean, bai. zuek zaudete hor, Mhm. baina zaudete egoera batean, zeinean ez zaudeten eroso, nola baita Bai, esatearen. Azalduko diguzu zein den bai. egoera. Hau kontu luzea da. Ja, 2018tik, ja gure integrazio prozesu horako urratsak ematen hasi ginen. Eta hor 2020rako adibidez ja horko ikerketa teknikoak eta txosten tekniko guztia eginda zegoen, bai Partzuergoen aldetik eta udalaren aldetik onartuta. Bizkaiko partzuergoan, Bai, sartu nahi duzue, apur bat, kudeaketa hori bai, bai. elkarlanean edo euren Bai, eskutzen. hori da. Aurretik, 2018 baino aurretik egin dituen hor estudio batzuk. Ea posible zen jarraitzea, era autonomoan kudeatzen gure uraren ziklo osoa, ura eta saneamenduak, baina ikusten zen egon behar ziren inbertsioak eta puntu guzti horrekin, eta udalak ja ez zeukala gaitasunik guzti horrekin aurrera egiteko. Eta orduen pentsatu zen, hori, Urpatzuergoan integratzeko bidea jorratzen hastea. Eta esan dudan moduan, ja 18tik ari ginen, 20an ja zegoen dana prest, bakarrik falta zen horko udaberrian egingo zen Urpatzuergoaren batzar orokorrean ja onartzea gure integrazioa, eta hor gelditu zen kontua, hor gelditu zen, stand-byan gelditu zen, esaten zen momentu horretan, bueno, hau sartu zela COVID pandemia, eta horren aurrean, aurre ikusten ziren diru sarrerak eta ez dagoela ziurtasunik, eta orduan, itxaron behar zela, apur guzti hori argitu arte, baina kontua da, arazoa ez zegoen, arazoa dago, batez ere saneamenduen arloan, egin behar den inbertsiorako dirua nok ipintzen duen. Hor kontua da, Galindoko araztegira doan kolektorea, ugao Mirabailesen arte heltzen da, baina hor gelditu zen bere garaian, eta hortik aurrera ez dago ezer, eta orduen kolektore hori izan gabe, nola gure urzikinak nola bideratu, ezta? Obra horrek momentu horretan zeukan ja, hogei milioitik gorako aurrekontua, ja momentu honetan izango da 30 ingurukoa, eta kontua da, Urpatzuergoak esaten duela, berak integrazioa ez duela bermatzen, diru hori nonbaitetik maiganean jarri arte, eta diru hori diputazioa jarri beharko lukela maiganean, aurreko proiektuetan da jarri den moduan, ezta? Argi dagoena da, gure udalak oraintxe Ez dauka daukala gaitasun ekonomikorik. 2 milioi justoko aurrekontua, eta holango inbertsio bat ezinezkoa dela. Gainera, beste udalek ere bere momentuan ez dute diru aportaziorik egin holako azpiegitura kolektibo handi baterako, ezta? Eta hor dago gakoa, eta tartean egin dira partxe batzuk, egin dira hitzarmen batzuk Urpatzuergoarekin, momentu honetan adibidez fakturazioaren kudeaketa eta guzti hori egiten digu Urpatzuergoak, zerbait kontutan egiten ditugun ezinbestezko proiektu batzuetan, horko aholkularitza teknikoa egiten digu Urpatzuergoak,
Eta momentu honetan maiganean dagoena da, zebestea jarritzen du stand-byan, eta hor ez da mobitzen diru hori maiganean jartzeko aukerarik, eta tartean planteatuta daukaguna da bombeo estazio bat, ura bombeatzeko, konsortioko ura bombeatzeko gure deposituetara, horrek dauka 1.000.000 erdiko aurrekontua eta hori udalak egingo dau eta horren ordez nola edo hala lortuko genduke ja integratuta dauden udalen estatusa gutxi Mhm, gora bera, mhm. Hortik doaz gauzak, baina guk argi izaten duguna da, horrek konpontzen du uraren horniketa partea, Baina ez baina ziklo ez osoaren saneamenduena. kudeaketa. Eta ezin da onartu, ja, 21. mendea bado aurrera eta horrelako puntu beltz bat hor mantentzea, eta nola edo hala, guk jarraitzea gure kaka errekara botatzen, ezta? Ze azken baten, kontziente gara, gure putzuzetikoetatik edo irtetzen diren urak ez dituzte betetzen gaur zikitzen diren baldintzak eta errekara botatzeko hoe joan beharko lukete kolektore batera eta araztegi batera, ezta? Nerbioi goiko parteko kontua konpondu dira, orain Basurbeko araztegiarekin konponduta geldituko dira, baina hor gelditzen da justo Arabati bera dagoen tarte horretan, Laudiotik Ugaora dagoen tarte horretan, hor dago Arrankudiaga eta Arrankudiaga izango da puntu beltz bat hor mantenduko dena, ezta? Guk basar bat daukagu datorren astean ere berriro diputazioarekin, Bizkaiko Foru Aldundiarekin eta maiganean jarriko dugu berriro puntu hau, ez? A ber, zergatik dagoen inbertsio hori hor nondi finantziatu erabaki gabe, ezta? Baina horren aurrean udalean sentitzen dugu bai impotentzia eta frustrazio handi bat, ezta? Ze pentsatzen nuen lehen esaten ziguten nola edo ala presioa zeuden gu integratzeko ur pasuergoan, ezta? Eta esaten ziguten integratzen bazarete zuen arazo guztiak konponduta daude. Ja, gero zuek ez arduratu, ze ja ur pasuergoak asumituko dituzke ardura guztiak. Kontua da, eman genduen urrats hori, ja, egin genuen bidea, gainera oso azkar egin genuen bidea guztia, zegoen ja horko proiektu tekniko guztiarekin, dena itxita zegoela ematen zuen, eta horren ondoren luzamenduak eta izugarrizko frustrazio sensazioa daukagu, ze ez dago gure eskuetan konpontzea. Mhm. Eta, bueno, orain beste azpiegiturari buruz hitz egingo dugu, lehen udaltalde 21 zena, orain ikasgunea da, Bai, zer egin duzu bertan? bai, bueno, hor lokal horiek luzaro izan dira, orain ja dago Nerbioi Beizabal mankomunidadea ja dago martxan, azken urteotan, horren aurretik preman komunidadea zegoen, udaltalde 21, eta horren egoitza zegoen justo lokal hauetan. Mhm. Lokal hauet daude Osinbururen ondoan, Osinburu da hor olako eraikin handi bat, dena berriztatu, eraberritu, eta hor jarri ditugu olako azpiegitura Kultural, handiago. soziokultural, aisialdirakoak eta ezta. Hau da ondoko eraikinean, berar lotuta dago eta orduan espazio hori zabaldu egin dugu. Oraingoan hor dagoena da ikasgunea, bestea da Osinburu bizigunea, Mhm. orain ikasgunea eta ikasgune horretan berak esaten du moduen, alde batetik dago aukera, batez ere gazte jenteak daukan eskaera ez, ikasteko leku bat, eta hor daude jenteak ikasteko lekua, bai gazteak ez hain gazteak ere, Mhm. batzuk Bai, oporrak eta oposizioa. prestatzeko, eta demanda handia dago. Bertan lotuta dago baita batzargela bat, non incluso taldeko ikasketak egiteko, taldeko lanak egiteko, eta, bueno, gu bagenekien bazegoela eskaera handi bat, baina, bueno, nahiko harrituta gaude, era positiboan, ze benetan atope dago. Mhm. Atope dago, eta horretarako egiten dira gauzak, erabiltzeko, ez da? Mhm. Eta, bueno, orain ikusten dugu, etengabe dagoela jentea, atalatzen bere tarjeta, dana daukagu sistema autonomo baten bitartez, ez dago arduradunik eta Mhm. jentearek autogestio bat egiten du, eta tarjeta elektronikoen bidez, bakoitzak dauka aukera, nahi duen ordua, goizeko 7:00 gaueko 10:00 edo, erabiltzeko lokal horiek. Eta, bueno, oso pozik alde horretatik, Osinburu berak ere arrakasta handia dauka,
dira, hor denetaritago, bai pilates dela, luzamendua dela, baina tailerra direla, eskolak ere erabiltzen du asko, gero areto nagusia, filmea, sinema ematen da, ikuskizun ugari ematen da, orain gimnasioa martxan ipiniko dugu, eta orain, oraingo ikasgunea da, guzti horren osagarria, ezta? Eta, bueno, uste dugu erabilera handia izaten ari dela, eta alde horretatik ere pozik gaude. Hortik aparte baditugu beste espazio batzuk ere, bai, tailer iraunkor bat daukagu, udaleko beko lonjan, eta baita ere joskintzarako beste tailer iraunkor bat ere badaukagu beste espazio batzuetan. Eta, bueno, uste dugu, purka-purka bagozela, herriko jenteari, gure auzotarri, Herriko bizitza eskaintzen, olako, bueno, esango lauke bizitza kalitate bat, baita ere, hori, arlo kultural, sozial, eta baita aktibidade mailan, da baita izealdi mailan ere. Eta gero, Iberlandatik Uribarri auzora doan bide horretan, obrak hasiko dituzuela, ezta? Bai, obrak hasi ez, obrak amaitzeko daude, laster amaituko dira, bai. Hori ere ja iaz proiektu hori ipini genuen martxan, eta egin zen lizitazioa, eta adjudikatu zen. Orduan, claro, Uribarritik Iberlandara, ezta? Iberlandan dago tren geltokia, adibidez, eta baita ere Uribarrikoak herrira pasatzeko ere Iberlandatik pasatzen dira. Orduan, jente asko mugitzen da, oinez, batez ere oinez, jente asko mugitzen da Uribarritik, bai herrira, bai geltokira, ez? Orduan, bide horretan esperientzia berri bat ipini dugu martxan, eta nola da nahi dugu elkar bizitza bat, konbibentzia bat horko ibilgailuen artean da oinezkoen artean, bai kotxe eta abar honeta eta ibilgailua, baina baita bizikleta eta patinete eta abarreko ibilgailu mota guztiak eta oinezkoen artean, ezta? Hor uste dugu zona urbano bihurtu behar dugula guzti hori, hor abiadurak oso mugatu behar dira, eta guztiz konbibentzia amable bat eta lasai bat egin behar dela. Horrek zer dakar, alde batetik tren geltokitik irtetzen zen espaloia oso zuzenean errepidera irtetzen zen, hori luzatuko dugu espaloi hori, baina gero momentu batetik aurrera, hor daukagu enbudo bat esateko autopistaren zubian, eta horri momentuz epe laburrera ezin da konpondu arazo hori, eta horregatik espaloi hori amaitzen denetik aurrera, izango da espazio bat, elkar trukatu edo elkarrekin bizi beharko dutena oinezkoak eta besteak. Horregatik egingo dena da guztia asfalto berri batez, guzti hori gero margotu egingo da, margo bereziz, eta margo berezi eta señalizazioen bitartez egingo da konbibentzia hori nola gauzatzeko hori, ezta? Eta gero beste alde batetik argiteri berria sartuko dugu, hasi Iberlandan da Uribarriraino, horrek egiten zuen falta, argiteria ja oso obsoleto zegoen, eta orain ja bidean bertan gaur egungo farola askoz modernoagoak, eta argiteri oso intensoa sartuko du. Ikusten genuen, ude partean ondo, baina negu partean, azkenean goizean, zein iluntze gauean, oso iluntzegoela, eta jente asko zebilela, umeak eskolara, eta baita gero trenetik datorre jentea, ez? Orduan, segurtasun aldetik ere ikusten genuen argiztatze berri bat behar zela, eta ja amaitzear daude, hemendik hilabetera edo obra ja amaituta egotea. Eta obra amaiera hortan dago ere margoketa eta asfaltatzea. Guztia. Orduan, bidali beharko diguzue gonbidapen bat inauguraziorako, edo? Hori da, egingo dugu, gonbidapena. Eta agian beste inaugurazio bat ere egin behar duzue atzetan, ezta? Bai, hor ere falta dira azkeneko gauzatxo batzuk,
Eta hor ere da azpiegitura soziokultural bat, eta aisialdirako azpiegitura. Eta izango litzateke, Arrankudiagan dagoen moduan hori, Osinburu plazan, Elizalden, atxetak izango luke bere osinburutxoa, ezta? Mhm. Hor atxetan bazegoen lehendik lokal sozial bat, bertako txokoa esaten zena, eta orain hori berriztatu dugu, hori eraberrite dugu, ja klimatizatu dugu, eta mobiliario berria sartu da, eta bueno, askoz eroso ibili dugu dena, baina gero horren parean zegoen beste lokal bat, tamainu berekoa, Mhm. eta hor zegoen erabilerarik gabe azken urteotan, eta hori eraberritu dugu ere. Eta orduan hor dagoena da holako espazio diafano bat, eta oso moldagarria, oso funtzionala, denetareko balioko duena. Bai batzarrak egiteko, baina baita ere bertan edozein ikuskizun, edozein tailer, edozein jarduera, eta apur bat osinburun dagoenetariko jardueran bat ere, baita atxetan antolatzea espero dugu. Eta orduan, bueno, lokal horiek oso osagarriak dira, alde batak lehen esan duan moduan, lehengo funtzionamentua gutxo bera izango du, jenteak egunero bertan, bueno, adinekoentzako toki moduan, refugio klimatiko moduan ere balio du, neguko hotzekin da han klimatizatuta dago da dena, barruan egoteko, udako bero egin ere leku fresko bate jentea egoteko, bertan edo kartetan jolasteko, tertulian egoteko, eta baita ere bertan auzokoen ospakizun, afari, merienda, eta abar egiteko, ez? Mhm. Edo hori izango da, apur bat lehenko txokoaren funtzionamentua, eta beste espazio izango litzateke gehiago ikuskizun aktibidade gauzetara bideratua. Eta bueno, guzti hori ere parte hartze prozesu baten bitartez definitu zen zer egin, egon zen herritarren parte hartzea, eta hor presentatu zen parte hartze horietatik egin zen programaren arabera egindako proiektua aurkeztu zen, asamblea baten, eta hortik ja adostasunarekin aurrera doa, eta espero dugu orain, bai, ja hemendik hile betera edo hile pare Mhm. batera ja martxan zabaltzea, eta hor ja orain finkatu behar duguna erabilera. Ze erabilera hor ere nahi dugu, auzotarrek era autonomo, autogestionatuan Funtzionatzea. bai, kudeatzea erabilera hori, seguk ez daukagu gaitasunik holango esparru edo azpiegitura horietan persona liberatuak edo arduradunak ipintzeko ez daukagu gaitasunik, udal txiki bakara, eta orduen bultzatzen ari garena da, eta baita planteamendu pedagogikoa dago horren atzean, eta da herritarrak eurek nola edo ala asumitzea autogestio bat, azpiegitura horien autogestio bat. Horre Bai, bideragarri izateko. behar du herritarren borondate bat, konplizidade bat, implikazio bat, eta bueno, hori lantzen ari gara. Mhm. Erto, bueno, orduan, espero ditugu bi gonbidapen horiek, Bai, Ba, hor- Uribarriko bidea, hor- zein atzetako lokala. Eta haimaitzeko, udalak bultzatu du ere, zera, komunitate energetiko baten bai, sorrera. bai, udalak lehendik bere garaian udaletxean bertako teiatuan zeuden fotovoltaikoak, eta hoiek orain berriztatu ditugu, generazio berriko plakak ipini eta egita, baina aldi berean beste esperientzia bat egin genuen. Eskolako teilatua erabiliz, hor plaka fotovoltaikoak ipini, eta hor generatzen den energia erabili gure eraikin publikoetan, ezta? Udalean bertan hasi, bai osinburu, bai osasun zentroan, eskolan, frontoian, eta abarretan erabili. Hor sortzen dugun hori, energia hori, ezta. Ikusi dugu, esperientziak emaitza onak eman dituela, eta funtzionatzen duela asuntoak, eta benetan sortzen dela energia, eta erabiltzen dugula energia hori, eta hor oinarrituz nahi genuen gero nola edo hala bultzatu esperientzia ja pribatuagoa, ezta? Eta horretarako bueno, Goienerrekin elkarlanean, ja badarago magu lehengo urtetik hasita, badamagu urte bat behintzat bide hori egiten, bueno, hainbat tailer
astebirik edo tailer bat egiten zen, tailer horren bitartez joan da lantzen, hainbat jente parte hartu izan du tailerrean, eta orain heldu garaia komunitate energetiko bat sortzeko prozesura. Orain ja badago interesdunen zerrenda bat. Ja, Eta pentsatu duzuen non eta zer egin? bai, baditugu horko plakak jarriko ditugu, momentuz behintzat aurreikusten duguna dago olako beitegi bat, ganaderia handi bat, eta horren pabelloietan jartzea, beraiekin akordio batera heldu, eta hori izango litzateke dagoen lehen aukera. Tartea ja kooperatiba bidetik egingo genduke ja hori, komunitate energetiko hori, ja kooperatiba sortzeko bideak horrezen ari gara, hor udalak ere ja hartu behar dago erabaki bat, hor proiektu horretan sartzen garen edo babesle moduan edo partaide moduan, aukera bi daude, eta hor gaude aztertzen, baina bueno, modu batean zein bestean udala implikatuta egongo da, eta udalak bultzatuko du, baita ere bere aldetik jarriz beharko diren aholku kontuak eta beharko diren kontu administratiboetako laguntzak, ez? Eta, bueno, hau lehen esperientzia bat da, momentuz komunitate horrek eta sortzen den kooperatibak lehenengo proiektu izango litzateke fotovoltaiko hauena, baina horrek ez du esaten gero beste proiektu mota batzuk ere energia kontuetan burutu aldira kooperatiba horien bitartez, eta azken baten orain kooperatiba horretan sartzen den jente izango da batez ere proiektu zehatz honetarako, baina etorkizunera begira, proiektu gehiago martxan jartzen badira, aukera izango da baita ere, jente gehiago sartzea kooperatibista moduan proiektu horietara, ez? Ari gara, bueno, izan da guretzat baita mundu berri honen esplorazio ariketa batzuk izan dira, hau ere bada oraindik esplorazio ariketa bat, beste toki batzutan egin diren esperientziak ere ezagutzen ari gara, kontatuan gaude, eta hori, bide hori sarritan jorratu behar da, eta jorratu behar da era experimentalean ere, ezta? Eta hori, horretan ari gara. Edo, Txutxi, mila esker aipatutako gai guztiak ona ekartzegatik, ematen du herri txiki batek ez duela ematen horren bezalako, baina begira ematen duen edo ez duen ematen, hainbat esperientzia abiatu dituzue. Ariti tiratzen hasi eskero beste ordu betiko lana izango bene. Baina, bueno, aipatutakoa, zuen teiliatuan usten dugu, bi inaugurazioetarako gonbidapena, oso interesgarriak, eta mila esker etortzeagatik, eta laster arte, espero dugu. Eskerra seguri, hemen izango gara nahi duzuenean. Ederto, honekin aste honetako saioa amaituko dugu. Gogoratu, asteburuko agenda izango duzuela aiaraldea.eusen, nola ez, egunero agertzen diren albiste garrantzitsuenak ere, eta hurrengo astean ere berriro hemen egongo gara, tokikotasuna eta gaurkotasuna lantzen, badakigu gurekin izango dugula Julen Ibarrola, eta agian, beste gonbidatu batzuk ere izango.